Ondorengo saioa ez da beste saio guztiak bezalakoa. Ondorioak eragen dizizkiok zure euskalduntasunari, ez da pentsatu ere lasesta edo telezinko jartzea. Euskaldunak. Misterio handi bat gara. Inork ez daki noiztik gauden hemen. Inork ez daki zein den euskararen jatorria. Eta inork ez daki independiente izango garen edo ez. Ternuako balerik handienak eizatu ditu. Karlomagnoren ejertzito osoa garaitu. Eta hala ere ez gara txori batiegoak mozteko gauza. Izaera berezikoak garela diote. Hitz gutxikoak, kaskagorrak, astakirten xamarrak, eta ez dugula larruri jotzen. Eharki konfundituta daude. Ados, ez gara perfektuak, baina gure akatsez, nork egingo du barre guk baino hobeto? Bada garaia gure buruari buruz hizketan hasteko. Euskalduna naiz, eta zu? Saio hau ez da edozein saio. Saio hau onena da. Ume garaian norbere eskola munduko eskolarik onena izaten den moduan. Egia esan, aspertu gara kanpokoen iritziez eta betiko topikoez. Y los nombres de los platos te acojonan. Marmitaco, porrusalda, jote. Es que lo pronuncias y ya está lleno. Eta euskaldunak nolakoak garen, euskaldunei galdetzen dira. Eso. Eta gaur, eskolari buruz hitz egingo dugu. Eskolaz bai. Gogoratze hutsak erdi poza erdi lotxa ematen digun usain bereziko garai hartaz. Lehenengo bigotetxo eta hormona festaz. Lehenengo suspentxo eta gaiztakeriaz. Eskolako zeatan, eskumuturra utzi nun, eroitzeakon, eta aprobetxatu nun eskaiolatan naukala, hor formulak eta hor zehatzeko. Ireki ditzagun hautsak hartutako kuaderno zaharrak eta egin dezagun denboran atzera. Kolegioen bazen mano negra esaten zutena, ze gizakoa zeukan lunarra hemendik ondutzaino. Nolakoak gara euskaldunok eskolan? A ver, zein nire listunak eta saldiak. Euskaldunok gure bizitzako urte asko ematen ditugu eskolan, eta neurri handi batean bertan garatzen da gure izaera. Baina euskaldunaren bizitzan eskola egun bat nabarmentzekotan, hori lehendabiziko eguna da. Euskaldunak ondo asko daki proiektu berriren bati ekindakoan zenbatiko garrantzia duen lehen eguna. Esatu baterako, Zuhaitz Gurrutxaga bizitza osorako markatu du bere lehen futbol partiduan Hansel Baiki egin zion markaje eskaxak. Estefan Aldamiz Etxeberria bizitza osorako markatu du bakarrik edo parlegu frantzes saioko lehen egunak. Mikel Goñik ez du ahaztuko El Konkiseko lehen eguna. Sekula. Ez da Inoa Jerbek ere Goinkaleko Leonorrena azentuko bat arrez egin zuen aldia. Jose mi amol. Horixe gertatzen da eskolako lehen egunarekin ere. Zuk, gogoan aldaukazu. Txiki-txikitako eskolako hauzekin dako atzen naizena daola bastante ondo. Beti pelutxea da eman behar izaten nula, hau bea. Tximino du izena. Beti hau eman behar izaten nun beson da. Beti amak esan izan du behintzat, beldurrek eta enula izaten eskola joteko. Eta nik uste, babesa hauxe izaten nula, eta irakasle egitezean goizen jundakon kendu. Eta koatzen nahi nola erabat tximui behira egoten itzen, ino getzezala hartu eta beldur horrekin. Behin, zaplastikoa jaso nun handereño batetikan, jaso nun eharra zaplastikoa, eta izan zan gaina, joder, nik ez nu nola aparteko ezerrin, eskola iken genuen, goizen, gero, jangelantaku ez ginen gelditzen gu etxea juten ginen beti. Eta etxea iritsi, bazkaltzeko denbora justu ginen, eta berrize atxalden eskola. Eta ze hortan, baloiak eta ibiltzen ginen gu beti. Eta baloia pin-pan, eta kamioi baten azpia juntzizaten, kamioi handi baten azpia. Orduan, sartu nintzen kamioen azpi hortan ez da gizebak izer, jo nintzen eskolara bat, dana eskuketa zikin inda, aurpegia eta zikin inda, orduan handeaino bat, bagendu, bastante mala hostikin, eta hartu jata demantzian, eta ustet hor pixeinula. Zizurera joan ginen bizitzera, eta Zizurko eskolan izan zen lehen hezkuntzako lehenengo eguna, Eta ohatzen dut, sartu nintzela gelara, eta ikasle guztiak txula makarra fuera de Navarra. Al loro. Hori abesten zitan, txula makarra fuera de Navarra. Eta ni, muy heavy, oso heavy izan zen. Xabi Prieto bezain isila, Maiderunda bezain abusoia,
Josu Luis Korta baino bullosoagoa? Nolako ikasle mota zinen umetan? Oso txintxok. Uste, gerrandik ez Txintxo dela. barra pelota. Bai. Beti labia hortako bagenuna, azterketa itxeko ez, baina irakaslekin... Bai. Txintxo barra tontok baita ere. A ber, zein nire listuenak eta saldiaz. Beti izena zona. Baina gero, enaz izen inoz oso persona konformisti eta beti izenaz apurbet injustizizen kontra eta hola neumetatik eukine baina olako grina hori. Ikasle honan nintzen notetan, baina gero, rebuelta batzuk eta antolatzen enazen klasien eta holan, eta irakasliekin oso kontestonien nintzen, ni horregaz akorretanaz, eta ordu batzuk pasedotez pasilloan, eta zuzendaritzan bai eskolan eta bai institutuan isilik ez egotiarren. Baina, eskola materiala zen mundu bat zen, bai, egia zen. Umetan txikia denari txiki deitzen zaio. Lodia denari bola eta belarri zabalari dumbo. Krudela da, baina ez dauka beste komplikaziorik. Kontua da, garai horretan jarritako ezizenek luzaro irauten dutela. Ume asko konintza potolintza esateztiela bai, eta nire ausoko mutilek melokoton. Alejo, lentejo, bai, fo, abazanaz, eta beste, pitxagorda. Da... Kolegioan bat zen mano negra esaten ziotena, ze gizajoa zeukan lunarra hemendik onutzaino. Mutilak deno ginean abizenan lehenengo puska hartuta. Ni ikastolan eta kuadrilan da beti izan naiz teile. Txikle bat zeon bat, pehatzen zana asko, eta ari txikle esaten zioten. Txikle zetorrek. Gure familia zan largo nekua, hemen aldetik berriz tototxe nekua. Espainian futbol mundialak izan zianean 82an, Poloniako selekzioa zan bat, eta hortzen defensa bat Maieski. Ni beti izan nahi zumaian Maieski. Pontoni deitzen zidaten, da, enekin zergatik. Nik nahiko buru handia neukan nonbait, nire orduko gorputzaren tamainarako eta buru handi ere bai. Eta gero, nagusitan, jakin nuen, Pontoni, korrikalari, txerrindulari italiar bat izan zela. Argi dago eskola garaian jarritako ezizenek luzaro irauteaz gain, sekretu asko uzten dituztela agerian. Bai? Ez konfonditu intzea, Bale, lasai, aio. Zer? Zein txan? Tipo bat, konfonditu inda. A ber, boomer hemen dago galdetuit. Boomer! Jode, aizea, boomer! Hoi, ni naiz? Zizatezu. Boomer? Bai, ni naiz umetan jarretako goitizena. Boomer zatik. Bueno, azala boomer txiklea bezala estiretzen nolako. Ze azal? Hor, behiko azala. Ah, que asko! Aitzol, favorez! Pitilinetik tiraka ibiltzea zinen errekreon. Ez altzion ezer interesante egiteko. Umetako kontu die izan. Umetako kontu, baina ozu gelditu zea boomer izenak egitea. Aizu bakoitza berekin gaitu zen. Bai, danak buztanak lotutako izenak, seguro. Zuek ez daututa? Bakizu batit nola deitzen? Palote. Ez tokuzu esplika berri zea, tio. Eta pirulo. Eta kalipo. Mikolapize bai. Koiak. Ze koiak. Txupatxos buru handioik. Barron txiklea daukalako. Que asko. Aitzoi jo. Boomer. Hola, genditu zazukeo. Zep bat aditz esatizunik horra azala gehitxo daukezula sobran. Da, larruzko monedero ingo nuke nik horrekin. Larruzko monedero, motxilearen leike horrekin. Boomer. Seguru gaude Maialen Lujanbiok klasekideen aurrean bota zuela bere lehen bertsoa, edo Pagadik Arbelean bere lehen monologo txikia. Zuk gogoan aldaukazu klasean entzundako olerki bereziren bat? Bai, 8 txikiko bertso bat gogoratzen dut, 10 urtekin edo idatzi nuna. Jo, doinua ez kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, osea, doinu horrekin dut. Ni ez da seiko. Euskadin badutela jendea preso hartu. Hola, aztezan. Ilunikarak azken argia, usatu dizurrutira. Gure klasea DBH-en etorri zian naparrak. Izan zan, la revolución. Kuaderno de poema sin genuen. Becker eta holako batzuk estudiatu aurrena, eta gero hain estilon, kuaderno de poemas. Eta nire aurrentzion arribeko mutil bat, Julen, tokaioa. Da, arekin zian bere kuadernoa, ja nota eman zionen, o bueno, eman baldin bazio bentsat, nahi regalatu zian. Eta beina nahi zaztuko, arek nola jatzizun. En un monte, veo el horizonte, y un cantante alegra erdia con arte. Arentzako, castellanoz ja, itxea bakarrik, milagro hauan.
Gaur egungo gazteek karpetan Xabi Solano, Zurine Hidalgo edo Justin Bieberren argazkiak eramaten dituzte. Baina zeintzuk ziren zure besapean eramaten zenituen idoloak? Mutilok, zuek adibidez? Nik idolok behizten guztien gainetik pelotarik nitun. Titin, 3. Bai? Bai? Stoikov, Bakero, Kuman, da 80. hamarkadako Bartzelonako danak. Eta zuen karpetako idoloak zeintzuk ziren, eskak? Spice Girls, Backstreet Boys, Upa Dance eta lakuak. New Kids on the Block. Sensación de vivir 90-210, Brandon, Dylan, Steve, bueno, neukazen posterpilloa. Eramaten nuen Madonna goratzen dut, erotika atera zuela, eta nera eman gainera goratzen ditute sola irudi batzuk BDSM, Madonna latigoarekin, pentsa ordizi baten, olako dena Madonna, ez, neska bat, eta esaten zidaten, eta hori da puta bat esaten zidaten, hori puta bat, eta nik zanen ni ere bai, ez. Hau hormona festa. Arnasa pixka bat hartzeko, goazen kaleko unibertsitatera. Media bakarra, mate. Matematika. Matematikaz. Ja, eno guatzen lan agila. Aprobatzen nian arregilua, adibidez, eta gimnasia. Erligio ere, gaizki portatzen dituen da. Rebelde way, osea, fijo. Rebelde way. Iron Maiden. Ez. Ni Son Gokuna. Mai, hola zuzen. David Beckham, olako bat. Backstreet Backstreet Boys. High School Musicaleko pelikulak eta Zac Efron eta olako mutia. Ni One Direction. Eta nirik bai. Euskal Eskoletako irakasleek ere merezi dute ikerketa on bat. Euskaldunok izan ditugu irakasle oso onak eta oso txarrak. Baina denak sartu daitezke 4 prototipo hauetan. Bat, praktiketakoa, Peio Zabale diskoteka batean baino galduago dago. Jatorra, baina erraztoreatzeko modukoa. 2, irakasle zorrotza, eta ez sudurragatik bakarrik. Normalean natur zientziak irakasten ditu, eta aditzadurizen antzera, ez du bat bera ere parkatzen. 3, irakasle lagunkoia edo kolega, Julian Jantzi moduko bat. Arbelean hasten ditu klaseak, baina mai izkinean eserita amaitzen ditu bere bizitzako pasarteak kontatuz. Eta 4, irakasle frustratua, Angela Merkel moduko bat. Ikertzailea izan nahi zuen, baina bigarren DBH-en amaitu du gogotxarez gizarte irakasten. Multzoa edozein dela ere, denek dute ezitzen bat irabazteko arriskua. Gogoan aldituzu irakasleen ezitzenak. Geneukan bat, nire tutorea izan zana, oso gizon majua, deitzen genion bigotea saukalako, ez? Beste bat Papuz adibidez, Papua oso handia saukelako. Buruz. Buru handi xamarra zuelako. Filosofia tematezuna liceoan. Rotemeier eta hori asko erabiltzen da. Nik uste dut Euskal Herrian rotemeier asko ondirela eta horietako bat izan dugula gehienok. Pertsona batzuk esaldi jakin bati lotuta doaz. Son Goku, Kamehameha. Bruce Lee, Be Water My Friend. Eta Porrotx, Katxiporreta. Zeintzen zure irakasleak beti errepikatzen zuen esaldia? Lehenengoa eta printzipalena, iso. Onintza isilik. Hori entzun dut, bizitzan milioika bider. Gaur pixka eta astora uta zaete. Ostiraletan beti hori esaten zuen. A ver, niñas, que aquí venimos a aprender, eh? Ez dakizuena utzi. Eta ni uste, 3 bat badaula, plazaola, itxiatea kanpotik. Ales, kanpora. Al pasillo. Una constante esaten dana. Bai, uf. Irakasleak izan ere ez dira perfektuak. Eta beraiek eragindako dramarik baldin badago, hori pelikula edo bideoa lotuta dago. Esango aldit baten batek zergatik ez duten asmatzen inoiz bideoa martxan jartzen? Bai, gertatzen zen bideoa tokatzen zanean, etortzea bideoarekin da gaina, esaten zu, Jesus, astean behin dakazu ordu bete, eta ordu erdi ematen zuen, saiatzen da, deitu konserjeari, o ez, ekarri ez daki nor, o deitu mesez, o, zuek dakizute jartzen da, berti galtzen zenun klase erdia. Bideoa sartu. Pum, hostia, ez da hau. Zeka hartuet ba, ez, pun, ua aldatu, rebobinar, antxe, zai, gero, jarri telebistan, bum, Kanal 1, Televisión Española, Kanal 2, bestea, a ber, bideo, baten batek baldaki jartzen da, jakin, berkoek batak gaina azkenen gu, umek, azkenen, a ber, ez, baten bat juten zan mando hartu, ez, jarri berdezu hemen AV, pum, AV jarri, sartu, hartu. Irakasleak ez dira perfektuak, baina bapatean sartzen da bat atetik eta isiltasuna egiten da klasean. Azze ipurdia, azze gorputza.
Ez da irakasle bat, mito sexual bat baizik. Bazen bat oso pertsenta, ez dakiz ematen zuen, literatura ematen zuen, eta minifaldakin etortzen zen asko. Tolosan batipat, bazelan dereño bat, bakerok oso ondo gatze zitzezkiona, eta buelta matazunero mutil guztik egote ziren peotuta. Mutiko eskor guztiak juten ginean, eskailerak hola iten zuten, da orduan baloiak inda hola, juten ginean hola, eskaileran kontra, jaka iotzen zan bitartean, danak hola behira juten zean. Mitoa ez dena da, ikasle batzuk zenbait irakasleez maite mintzen zirela. Alegia, irakasleaz maite minduago zeuden, Benito Lertxundi Bizkaiaz baino. Eta zu, maite mindu altzinen inoiz irakasleren batez? Bai, ni uste batek markauta utzi ginula denok. Gimnasiko ordezko etorritako bat, gazte xamar bat zan, hile hori bat, da arekin ni uste korrika dobleko gogoa jartzen dula, eta orduan neekin klasen zienak seguro denako batzeiela arekin. Gurutze bat zan, ikusiko nau segurazki, erabat maite mindutan egoen, eta goratzen dut behin gauza oso polit bat. Osea, netzako izan da, nire lehenengo irudi erromantikoa da emakume horrekin. Nire hori erromantizismoaren lehenengo irudia da, nik patio horretan emakume horrekin eskutik helduta, buelta bat ematen, eta pentsatzen, ez? Jo, zelako emakumea, hola, goraka begira. Argi dago euskaldunak gure irakasleren batez maite mitzen garela, eta maitasun platoniko batzuek arrastoa uzten digute denbora askoan. Hanki, bai, deporte pixketik, ondo etortzea fala horretik apetit jiteko, Bai, por cierto, zortzitan pote bat hartzeko galditu naiz, irakasle izandako batekin da, naiz etorrikoa faltzea. Bai, bale, lasai, zetik ingatu zea. Irakasle izandako batekin, Richardekin ingleseko irakaslea. Richard, hoi saltzan zure amor platoniko. Platonikoa, 15 urtekin, zuk esan dezun bezala platonikoa, segi. Bai, baina oain, ja, ez dazkezu, 15 urte, igual, oain ez da hain platoniko, Raitzol gizuna, baina beak 70 marrukiko itu hain, zuk ez altzen nun maitasun platoniko izan. Nik, bai, bueno, baina oantxe, bai, nukela ezer egingoarekin. Zeatik? Nazka. Nazka? Zein zan, Letizia Sabater? Ez, fiziozko personaje bat zan. Fiziozkoa? Iratxo Dordoka? Ez. Mirri? Ez. Esango diazu behingo zein zan? Espinete! Maitasunetik gorrotora pauso bakarra dago eta irakasle batzuk mania hartzen dizute. Garzonek ezkera bertzealeari baino gehiago. Eta kasu batzuetan merezita, klasean gaiztakeria galantak egindako azarelako. Hala ez. Irakasle bat negoela klase batean, eta esan zidan, zueti pinpili pausak bezala, eta ez nien ulertu pinpili pausa, eta pentsatu nuen iraindu egin ninduela, eta orduan hijo de puta ditu nion. Eta hori da, momentu batean pentsatu nuen, jo egingo nau. Baina ez ninduen kalera bota ninduen eta pentsatu nuen, osea, ze fuertea, deitu nau pinpili pausa, eta nik hijo de puta ditu diot, eta ez dit ezerrez egin. Hala ere, torturarik egotegotan hori jangelako ordua da. Nola liteke hainbeste Michelin izar dituen herri batean, janarekin hainbeste sufritzea. Txikitanik babatxurik eta hola zitzen gustatzen, eta koliflorrarez. Niretzat oso ona. Gainea sukaldearian nire amaren isiko zan, txandizokoa bertakoa, orduan, eta baskaria oso ona izaten zan. Hori ez da ume batentzako janaria. Etxea iritsi eta ja portaletikan koliflorra. Ez da bexamelakin disimulautarez. Portaletik eta iriki portela eta koliflorra. Beti dena janik dira. Ez tegin menta hori nigen, gustatzen zait ez zaiten nigen. Ni lurrean peaguteko txiklek jaten nintzian. Gure gari entzaban ezar eta lurrean peaguteko txiklek txarrik egin pixka garbitu eta jaten nintzian. Osaka, nire immunizaute, ez da, nire basotik enestetzen arango, txarra da. Jangela eta egirilekua gutxi ez, eta sufrimenduaren puntu gorena urtean behin iristen da. Ilaran jarri eta sendagileak xiringarekin txertoa ematera datozen egunean. Bai, txertuan eguna bildurgarriak. Amets gaizto bat bezala izan da horratz hori, ez da. Oso kakatia izan daiz. Hori txerri bat bezala izaten da. Txerri bat baino gehiago hil behar badituzu, lehen da bizikoak arraziten badeu, bigarren ez duzu lehen da bizikoak arrapatuko. Ni ondo, ni nuen ikeatzen, baina bazien ikeatzen zienak, bai. Bazien da txikitan baharrik ez, geroare. Bai, gaina grazioso izaten zen, zehaik mutuik haundinak eta de matxote jute zen haitxek, gero
txertu txikiarekin ikeuta nola ibiltzen zen da, batzuntzako zan egarra izaten. Ez, ni nintzen malota bat. Orduan ezin nuen bildurrik erakutsi. Ara, badirudi norbaitek bideo bat bidali digula YouTubez. Ikus dezagun ba? A ber, zer entzun dute nere belarri delikatu, Ba, eske Euskalduna ze jende azkarra, ze listo, kulturalki ze gizarte aurreratua. A ber, ederki konfunituta zaudete. Euskaldunak besteak baino azkarragoak gerala? Kepa! Eta ez orain gutxi pisa etxeak egindako azterketagatik. Ez, nabarmena da Euskaldunon inteligentzia ez dagoela bere honenean. 5 arrazoi emago dizkizuet. Bat, sagardotegi denboraldiak 4 hilabete bakarrik irauten ditu. Bi, Samames igandero gainezka dago, baina Etxaro Bordaren liburuaren aurkezpenera 2 kazetari bakarrik juten dira. Badakizu baietz. 3. ETB kantxak 3,7ko xarea du, eta sautralak aldiz 0,000 batekoa. 4. Lehen jaun da jabe botatzen zuten telebistan, baina orain ez dute zer botatzen, bai, Euskaldunei buruzko programa hauek. 5. Nahikoa da hauteskunde emaitzei begiratzea. Bai. Mila esker, Katixa. Klasea baino jolas gutxiago dago, zurekin. Euskal ume batek euskal arazo handi bat du. Bere gurasoek eskolaz kanpoko jarduera mordo batean apuntatzen dutela. Eta horrela, eskolaz kanpoko jardueretan dabiltzan umeak 4 multzotan banatzen dira. Bat, Kepa Junkera estilokoak. Familia bazkarietan ondo gelditzeko trikitira, panderora edo bertso eskolara doazenak. 2. Jackie Chan estilokoak. Pelikula ikusi eta karatean apuntatu nahi duenak. Futbolarako edo pilotarako ere balio du. 3. Iturgaitz estilokoak. Noizbait eskertuko diguzu entzun ondoren frantsesa, alemana, akordeoia edo solfeoan amaitzen dutenak. Edo 4. Munilla estilokoak. Beste aurrak ere apuntatu direla ikusi eta kristau ikasbidean amaitzen dutenak. Amen! Eskolaz kanpo ez ezik, eskolan bertan ere izaten da isialdia. Jolas orduan, adibidez. Neskak alde batetik eta mutia bestetik. Gomitaren hori jolastu, ti. Alko txerito lere, Ieu. me dijo anoche lere. Xibaren temporada, izatezan kaniken temporada, gero hau hasi ginen makinitekin, bai, makinita esate genion teknologia berri horri. Ni lehenengo makinita ikusi nunean, nire portaleko 4. pisoku bai. Snoopy bat eraman bartzen duna pantailan alde batetik bestea eta birian ez dakiz ze atake eukitze zituna. Nik ezin duen sinistu hori egia zanik. Gure garaien oso modan egon Pacific Blue. Polizia. Eta orduan, goizetako rekreotan ez, baina ikastola bukatzen zanen, orduan ja ikastola patioa libre izatezan, eta orduan bizikletak sartzen genituen patioa, eta Pacific Blue, Palermo, Del Toro... Eta bar, eta enparauak. Euskal irakasleentzat mezu bat. Ernioko erromeria urtero toki berean egiteak bere logika du, ados. Baina ikasleekin urtero irtera berbera egitea errepikakorra da. Zuek nora joatzen zineten urtero? Altzoti beti Donostia, igeldua. Javierretik pantalon iesa, leireko zehara, eta bai. Hola, xeleurrekeri bat behintzat, Bilboa juginela Guggenheim ikustea. Eta Guggenheimen ingenduna izan zela hango paetan kontrapelotan ibili. Eta gaina hango ardura dune atea, eta nola herrita intziun, da nola etziun utzi, eta horrekin goatzen naiz. Gamarrako piztinetara, beti erretan ginen handanok. Imposible zan, emotezkoen etzien kremie, alperrik zan, beti erreta buelteta ginen beti azaladari zela. Baina, igual egun ematen konsekuentzesek eukiko guz bai, orduan ondoko zendekin duen. Edozein helduk nahiago luke ternuaraino joan balea bila, irteera batera doazen aurrez betetako autobus batean sartu baino. Ze izaten zen hori? Atzeko sektorea izatezan, Angelako nausila eta bere esbirrok. Eta gero beste jendea aurren, eta gero beti ote zian iskanbilak, guk nahi dugu gaur atzen, eta ez tezu ulertu. Hola, hijo. Segi aurrea Andreño ondo da eta isilik honek. Autobuseko kantuak disko bat atea ziteken. Sardina bat! Sardina bat! Autobusa, kakarrusa. Madrid erretzen da,
Erretzen da Madrid. Getaiko kalian, izkina batian, irukaka mokordo eskaparatian. Tunelen sartutakon, tateatakon, txiz. Ai, irteera eguna. Itzortu garrantzitsua izaten da, eta erabaki txikiena ere tentuz hartu behar da. Aita, bihar eskursia dakeu eta bokadillo eman bardi bazkaltzeko. Oso, ondo. Ze bokadillo prepatuko izut. Berdin zait. Patata tortilla? Ez, beste zerbait. Urde espiko tortilla? Horrek agarria ematen dit aita. Xolomo apiparrakin? Lengo astean eman unoi. Eskerrak berdin zitzaizun? Urde espikoa gaztakin? Aita, gazta ez gustatzen da badakizu. Bueno, urde espikoa bakarrik. Ez osoa. Bueno, esango jazu ze behazun. Irugiarra badao? Bai. Bale, orduan patata tortillana jarri. Maite zaitut pila eta kita ezazarratu. Txintxoa zehazu. Ea, zergatik uste duzue Julen Guerrero etzela atletiketik joan? Ba, umetan eskolako irteera batean gaizki pasatu zuelako. Izan ere, irteeretan gertatutakoak oroimenean hiltzatuta gelditzen dira. Autobusetik jetxi eta beste batzukan, ikustu nuen baloi bat pasatu zela. Autobusaren azpitik eta ni baloiari begia joaten zitzaien baloiaren azpian. Baina beste aldean zeuden beste mutiko batzuk hartu baloia eta ospa egin zuten. Da gero, baloian erekin ibili zirenak, han baloia bilatu zeinik eta desgustatu bat horita. Orduan nire pentsamentua izan zen, hemen ez dago inoena mugitzerik, ze baloi hori eramaten den bezala norbera ere eraman dezakete. Ni handi genitzen hurbildu, baloi huraxe joan zen moduan bakaldua izateko beldurragatik. Euskaldun batek eskolako irteera batean egiten du bere bizitzako lehen gau pasa. Nola ahaztu txoroaizeak lohartzea galarazten digun gaura? Lota juteko prestatzen zen momentu hortan, atake de risa general egoten da beti. Beti, baina nearmalkotan, eta beti bat egoten da, oportuno, pum, bere bizitzako puzkarrik handina botatzen duna, momentu hortan. Hortza garbitzeko pasta eramaten genuen. Eta pastan alako borobil bat osatzen genuena gauetan, eta bakoitzak, badakizu, batek urdina erabaten du, beste berdea, beste txuria, eta janik egin du pasta hori. Eta uste dut droga bezala ez duela puntuatzen, Gaua gaizki. Ama! Mimoso. Irteeretako klasiko bat dantzaldiak izaten dira. Urte osoan ostiaka ibili zareten neskarekin edo mutilarekin gerritik helduta dantzan egiteko unea. Bai, ni gogoan dazkat, ateraldietan eta batez ere 2 o 3 egunetako ateraldiak zirenean, azken gauan egiten zela holako diskoteka. Neskak eta mutilak diskotekan alde banata, bakoitza beste ibeira, eta gaina jarri orduan modan zeon pirilalala, eta horrekin zeo zeintzu, saiatu bai, horrekin zeo zeiten. Nahi. Irakaslea, bapaten, zure paren aldamene jarrita, asereje, tantzazen? Edo antzatu nahien. Rafa historiakoa, jarrita dena batea, oso asunto friki ez dut, bapaten, dena berdin du izatzen, irakasle ikasle dena batea, musika. Eta egiten zen ere bai jolas bat mezutxoena taula. Sartzen zen dituela kaxa batean mezutxoak eta azken egunean irakasleak o begiraleak hartzen zuela kaxa eta Arantxarentzat dago mezutxo hau eta irakurtzen zuen denon aurrean eta tal. Eta besteari, eta karo, zure tokatzen zitzazunean, lotxa pasatzen zenun, baina haike guai norbaitek idatzi dit, ez? Baina, ez bat izun inorki idazten, ze ondo, beste idazte diote eta neri ez. Iritsi zitzaidan papertxo bat esan, hola papertxo bat eskusi idatzia jakintzazula, hau eta hor nuntzan, hor maizteko neska pertsenta bat zurekin guztiz maite minututa dagoela. Zutaz gustatzen dala, hola esango zan, zutaz gustatzen dala. Gura jaso nuen, hala pasatu nuen ikaste bete hola, eta bere ondotik pasaten itzanen, esan ez hemen txena hona izunen, gero handik ikaste bete jakin non lagunekin dako, putakei bat zara. Guazen, lehenbailen kalera! Bai. Ni parrilleroa nau, ke? Behin bai. Bai. Bai, emitxela jartzen izkilan. Eta nirik bai. Kalkuladoretan da formulak eta egiten izkian da, bai. Kalkuladoran, boligrafoan, Estutxia. mailan... Txuleta, zapua, bisiguak, lupitiak, txitxarrua... Klin espagetiak.
Hoi ja oso abanza bazan. Parrilean gane garre, vuelta, eta vuelta da inda zegoen kanpoa. Ni bati non da harrapa bentzi, ere zabe, jazta. Eskolan dena da jolasa eta irria. Gorputza aldatzen hasten den arte. Inork ez du onartzen, baina soinketa ondorengo dutxa momentua oso une kritikoa da euskal nerabentzat. Disimuluan, baina denak fijatzen dira besteen gorputzetan, eta dutxa guztietan daude. Bat, azkarren egin den nerabea. Ekainetik irailera beste bat bihurtu da Barbara Goenaga emakume egin zenean bezala. Bi, gutxien egin den nerabea, lumatu gabe segitzen duena. Betizu taldeko Telmok bezala, denak zain ditu, baina ez du saltorik ematen. Hiru, nabarmentzen den nerabea, txiribitonek baino isilago gordetzen duen arren, agerikoa da gorputzeko atalen bat bereziki hasi zaiola. Eta lau, nerabe lotxatia, arazoiren bat dela medio inoiz dutxatzen ez dena. Aldaketak ez bai dira errazak izaten. Eta zu, nolakoa zinen ba umetan? Ni horrekin eukitzen duen nahiko kompleju egia esan da. Akneakin eta bigotetxua ateatzen zaizunean, bizarra lehenengo aliz noiz moztu adibidez ez da, hori bazan gauza bat. Bigote itxusi horrekin irauten dezuna hor, ez dakizunako pauso hori eman edo ez, eta lau hile itxusi horiekin. Ni beti izenaz potoli, Hori edude barik eta umetan bebai, eta moflete ederrakin. Eta gaur egun ondinoan morru emoten dozt jentieko lanik ez tenien, ze umetatik dekote trauma hori eta beti esatetzi danari, ez señori umieri, hombre. Garai horri beste titular bat jarri barko banio, esango nuke reserva. Ze reserva zan, goeatxak Michelinai modu simpatiko deitzeko zegoa modua. Aita, eske guida Michelina eta oik reservak ditut. Hola, neguak gota. Aita baino, jode, ekaina da. Oaindik reservaik ez behar da. Bueno, lasai da. Ba genuen, behar baino komplejo askoz gehiago bai. Gorputza aldatzen ari zaizunean, ikaskideek gutxitan ikusten zaituzte biluzik. Kolonbiako poliziak Pablo Escobarraina. Zu ere alako altzinen? Hortan, aldaketa horiek asimilatzeko oso nahi izatezan ere, beti gela guztietan zeon, esango dugu, pregoilaria edo. Hau da, aldaketak beti etorriko dira, baina aurrena etortzen daio bati. Eta nahi ez zaitu izatea tokatu. Gu aurreneko kortamen. Bagenun kuadrilan beste bat, baten eskursio bateakun, are galtzak jetxiz ditun da. Mataza bat ikusi genuen hor da. Bueno, hoize tokatuko zaio guri ere ba. Niko goratzet hasi zenean, bueno, eta gure gorputza, nera bezaruan, eta aldatzen hasi zanean, guneskan artean biltzen ginela, eta biluzi jartzen ginela, eta bai, eta titiak eta hemen hileak eta inkluso eserita aluak erakusten da gure artean, bai, eta zuk baino txikitan, bai, eta eta nola dakazuzuk, begiran ere? Bai, eta konparaketak egiten, eta bai. Ez du segula olako zeharik, begiratu dare, bueno, ni baino gehiago ere, edo askoz gehiago ere bintzat eta horrekin tira. Autoestima nahiko bere lekuan eguk izan dut, maila guztietan. Gorputzak asko aldatzen dira adin horretan, mutiletan batez ere. Eta aldagela batek Espainiako futbol liga dirudi. Zerbait oso desproporzionatua. Izan ere bakoitzari bere ritmora datozkio aldaketak. Hoi oso edade txarra izaten zuen, Mutilek hor badao, gu 14 urtekin ja gaude, hola, pletorika, eta zuek, 16 urtekin zaute, itzuli 2 urte barru esateko mun. Ba, eta amaren gana jun, eta igual bigoterik euki ez, eta hori nire amak esaten hori, eta bigote hori pelusia, melokoton da, baina... Noiz esaten diozu amai, ama, ekarri nahi gilet bat, porque hau, esto es inviable, ja, hau, ezin da. Guk futbolean tripode deitzen zioten bat bagainun, baino... Haura txikitan ez. Bai, gure klaseko mutilek zakilan neurtzen zuten. Hartzen zituzten gure reglak, osea, estutxetan da nola izaten genitun regla txikiak eta azpimarratzeko eta hola, ez? Ba, hartzen zuten eta gogoratzen dut bate 22 zentimetro neurtzen ziola, ez? Hori juk desproportzioak, Adin horretan emakumeen gorputzak ere aldatzen dira. Eta adibiderik garbiena bularrak dira. Titiak handitzen hasi zitzaizkianean, pasan nun super gaizki, ez zen nahi, eta estaltzen, eta ez zen nahi. Ni potola nengoen, 12 urterakoia titisek neukazan,
Eta, hombre, horregaz bai jo izen doztia darra, eta bai paseu izen dut txarto. Zede montre da, hau, zai zairen bena zitzen, osea, enun nahi, da gaizki pasan nun, bai. Gorputzeko aldaketek umorean ere eragina daukate, eta ez da erraza laguntzen asmatzea. Bueno, Neritz, hasi maie prepatzen afaldun behar duta. Eta faldu nahi, tripako mina daukat, hilekoakin nau. Bueno, ordu mantzanila prepatuko izut. Eta mantzanilak ez du bariotako minak entzen. Bueno, baina mantzanila beti hona izatea tripako minentzat. Aita, zuk hileko aukitzen dezu? Ez, baina, bueno, mantzanila... Zuk hileko aukitzen dezu bai ala ez, aita? Ez. Bale, gordun ezakizu zerta zain eizen. Txikleo ere bota zazu favorez. Hainbeste haize tragatza ere ez eta hona izango tripako minentzat. Aita, nik titi txikik aldauzket. Zu oso ondo zaude, ez zauden bezala Neritz, pasatzea. Baina, gelako titi txikinak nik dauzket. Bueno, zu berez, txiki xamarra zea eta dena proportzio goteien. Bale, aita, zu gaina asuntoa arregla, oso ondo. A ber, Maite, ze pasatzea, zu oso ondo zaude zauden bezala. Hori esaten dezu nire aita zehalako, baina nik titi txiki dauzket. Bueno, titi txikik egiko jozu, baina seguro bizi-bizik dila, San Juan sagarra bezala. Aita, favorez, nire aita zehala, ez esan gauza goik. Ke asko. Usta, erreza asmatzea. Zu da boti zaude. Zatezu, aita. Aita, mesedez. Osea, oso ridikulo. Como mola la gran mola. Aita, baina hoize urtutakoa da. Gorputz aldaketak esan da, klase guztietan zegoen errepikatzaile zaharrago bat, denboran harrapatua balego bezala. Nolakoak ziren euskal errepikatzaileak? Gu lehenengo batxierren eginen egozan bigarren batxierrien bat, osea, me fascinaba. Ni izan horietako bat, bai. Iruditziaten guapoa, hiru bider repetiduten egon zan, da niretzako zan, bueno, ez dakit, Adonis bat esati egitzi da. Liderra bazan, hau gaina kabroi xamarra, alubita xamarra, eta bai, bazeugaten olako espabilatu fama hori eta batemat akojonatura egite zuen hola. Argi gili barrat, bazpare, errepikatzaileekin kontuz, tratu hona izan, beti ondo eta hala hobe, diplomazia hola. Errepikatzaileek badute abantaila bat, sexualitateko klasea bi aldiz jasotzen dutela. Baina nolakoak ziren sexuari buruz eskolan ematen zizkiguten azalpenak? Gogoan aldituzu? Guk ikusi genunen Koldo, irakaslea, ja jubilatu zen. Eskoa makila hartu eta ari kondoia nola jarri zion. Baizea, Jesús, que pecado. Eso es pecado. Jode, zeinek Euskal Herrin ez dio jarri kondoi bate pepino batei. Hori, momentu hori pasa berri izan dugu, Jarri, hartu zea pepino bate, venga. Sexo. Buah, ni baten laguazetan gogoratzen dut, zaskuen, sexualidea emotezkoen, fraliek. Eta behin ez dagoen tipak, masturbazioa eta hasina esplikitan, nik eskuratzen eban dezaten da neska zan. Ni badaki neska masturbetan dira. Joder, la puta calle. La puta calle. Hola, la puta calle. Nik amairu urteko nazen, claro, lagunek danak nik esan neskak. Gorduen egano, barakitzen zetan da bizen, bai. Alegia, sexualitateko klaseetako izen arraro haiekin, Olasagasti Hollywooden baino galduago sentitzen zinen, ezta? Barra bilzorroa. Bueno, jazta. Barre eta hiriak dauzke horrek eta tontoke ja. Ez que desastre bat izatetan gainatze, karo. 13-14 urte, etortzezan seksologoa bere borondatean guzikin da, zakila da, zakila esan du, da, ja, giro hortan, hola, fundamentu gehiagik itxea ez zidan. Zakila ez genuen esaten inor, guk bentsat. Pitilina, pitua, zakila ez genuen esaten, arrotzazian hitz asko, alua ez genuen esaten. Baina ezke gure sasoien, pentsaizu, 17 urtega zure klaseko mutildan aneurrien zukon hartu hierbazu, zure burua purtsu bet ikutu egin zule, klaro, nik beti esan dut ez guzurrazko zentzunien, gura dut jentie pentsetie mojigatien azela, freskien azela pentsetie baino, eta iaku idauz. Ara, youtuberaren beste mezu bat. Ze ote du horrengoen. A ber, baina flipatzen ari nahi, ze arranopola pasatzen da ziritsi da nire youtuber belarrietara. Eske, ezin da jendea alderdi politikoetan klasifikatu. Hori egiten duena sektarioa da. Guztiz konfonituta zaudete!
bete! Munduan dagoen ariketarik divertigarriena da hori egitea, guk klasean egiten genuen. Klaseko lehendabizikoa. Badaki ikasle protestazaleen gana gerturatzen, baina irakaslearen kutxunena izaten badaki. Klaseko protestoia. Esku altxatzen du beti irakasleari kontra egiteko, baina ez du lortzen klasekide gehienak arrazoia ematerik. Bildu. Klaseko berria. Guaiarena egiten du eta hori guztia ondo erortzeko, baina, bueno, ja garaia da pixkatxo bat hor. Etxizetez pixkate. Bere lekura jutea. Podemos. Klaseko alferra. Hasieran irakaslea engainatu egiten du, lanak azken momentuan entregatzen, baina bere notak geroz eta okerrago juten dira. Peso. Klaseko bitxorraroa. Greba egin behar den ala ez erabakitzeko bozkaketetan, ez bozkatzen duen bakarra. Pepe. Pesau. Klaseko piperzala. Ez da sekula klasera joaten. Upeipe. YouTube utzita eta txirrina jo aurretik, itzuli gaitezen klasera. Euskalduna espezia arraroa da. Lazkao txiki xamarra. Berez laburra dena are gehiago laburtzeko joera du. Adibidez. Laburtzen ditu jendearen izenak. Garaiko etxeari garaiko. Peñagarikan hori peña. Laburtzen ditu herriak. Aretxabaletari atxabalta. Edo barakaldori bareka. Laburtzen ditu baserri izenak. Aranguren barrenari angun barrena. Edo kanpo ederri kanpuer. Eta laburtzen ditu musika taldeak. Negu gorriaki negu. Edo berri txarak taldeari berri. Azken finean ikasgaiekin bezala, mate, natur, filo, bio. Por cierto, zein kostatzen zitzaizuen gehien? Nik uste dut lengua castellana izango zala. Castellanoa? Dudik ez. Sufijo eta sufrojo eta holako gauza guztu horiek zeharon hasten ditzen nik erdera asko nuntako menperatzen edo zer, baina, bueno. Kimikan ondo moldatzen nintzen buruketak edo formula kimikoak eta inkeran bio, ez dakiz zer lau, ez dakiz zer bi, ezintzazuek ditu geuzeri izenetik, urei punto. Fisika, suspensoa eman unetxea. Txarra zan gainea, ze fisikako anderinoa gure amakin juteztan yoga aste arte eta ostegunetan. Zuten bik aliatuta gainea. Hola, Ibiela, zuesenek. Tea oteuneo, hola. Ikasle kaskarrenak ere badu luzitzeko ordu bat. Eta hori eskulanen tailerra da. Borondate onenarekin gurasoei oparitzen genizkien artelan txikiaiek. Nola moldatzen zinen? Eskulaletan oso txarra. Julenek, ekarri zian behin, 7 urten itxula zenizero bat. Belena jesena komuneko rolloa, gantxoak ipinian da hanka batzuk. Bueno, heldu nintzen etxera, gantxoak solteta, hankak solte, jainkoak aldute, amak ezetan, zer dau! Eskulan tailerra amaitutakoan, shut up please, ingleseko klasea hasten zen. Sit down please. Ahaztu ez ditugun zenbat esaldi ikasi ditugun ingelesez. I'm gonna fuck you right now. Horatzen duzu Big Massy, hello, I am Big Massy. I'm Massy, Big Massy. Once upon a time, pam pam pam. Head, shoulder, ni tantos. Head, shoulders, ni santos. You can see the rainbow, Yes. see the rainbow. Bestea abecedarioa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. L, M, N, O, P, Q, R, S, T. Eta gero, Z arte, hola Z arte. Ez ingelesez bakarrik, baita frantsesez ere. Voulez-vous danser avec moi ce soir au coucher? Ez. Coucher avec moi ce soir? Moi, je ne sais pas. J'ai perdu ma blinde dans le jardin de ma tante. Adibidez. Attention avec la prononciación. Really good. Topikoak dio, euskaldunak erraztasuna duela kanpoko hizkuntzak ikasteko. Adibidez, gaztelaniaz ondo hitz egiten jakin behar du euskaldun batek. Ala ez. Josemiel, gaur preokupatuta nator ba. Bai, amai horren notak aurkitutut. Neskak oskorra zangaraiko notak, antxe, armairu azpin zeuzkan. Generalian, nota oso onak ateatzen zituen bai, baina bazan asinatura bat beti 10 ateatzezuna. Zein izango eta lengua castellana 10.
Toma castaña, no me jodas, a ver, Jose Miel, posible alda. Eta euskeran, 7,5. Nola deik, Lengua castellanan 10 eta euskeraz 7,5. Horrez ze esan nahi du, horrez ze esan nahi aldu. Erderaz euskeraz baino hobeto moldatzea alda. Hortako ezkondu alintzeni euskaldun batekin. Jakin izatea, bailekaseko Jennifer egin ezkonduko nintzen. Espainola zan. Tala, lengua castellana suspenditu itezun. Esan, Jose Miel. Hortako ezkondu alintzeni euskaldun batekin. Ez da inbesterako izango. Ala bai, euskaldun bat nola moldatzen da gaztelaniako klaseetan? Con 10 cañones por banda. Viento sobre toda vela. Bajé el pirata que le llaman por su bravura el temido en todo el mar conocido. Los cabos de España son Machichaco en Bizkaia, Ajo Santander, Gatenal, Reus en Gerón, amaitzen genuen daba. Horrela. Pasapalabra ikustea eta jota, beha baino bien, hau. Hala ere, izerdi gehien soinketako klasean isurtzen du euskaldun batek. Eta onartu dezagun, Nadia Komanetxi bakarra dago munduan eta etzen euskalduna. Ikastolan gimnasien da behin ezkia dutxatu, batzuk izatea, geho dutxak eta... Hoi ez dugu ezatu. Geho horri historia eman inbertzen, Gehatu inbertzen, ordu bete test de Cooper iten nahi juta geho... Irakasle bat flotatzen ez arte izan dola. Napoleon da izertan nahi juzia. Euskal Herrian irakasle mota batek monumentua merezi badu, hori musikako irakaslea da. Nolakoak ziren zure musikako klaseak? Txirula amak beti esaten dugu torturatu egin genuela txirularekin, emakume gaxua etxean ensaiatzen. Txirula, nik goten ez gaina txirula alde batetik jotzen nula, hola. Osudurrakin. Oskorri estilo hortan, hola, bizkat. Beste intentzio batekin, da. Txirulakin goatzen nahi, txirula nola jotzen duen, Sintxanen kanta, hande goatzen nahi, dorremi nola zen, bai? Bueno, pues batez. Aizue, eta gogoan duzue klase erdian txirrinak jo eta larrialdietako simulakoro bat egin behar zen eguna? Ze izaten zen ura? Bai. Superongi ze klasea galtzea zen, orduan superondo. Desastre bat, zedan jakin genuen simulakroak zila, eta orduan esatezkoen, joan bizue hormatiko lan da eskilarien barandilien ondotik. Da no joate ginen, ez dakin horrezto barandilien ondotik, ez dakin nun joan bizu. Katxonde hutsa zan. Zute simulazioetan bezala, goazen gu ere kalera korrika. I don't remember, no. Joder, el de Moses supposes, he roses, art roses, soft roses. My name is Itxaso. How are you? Oso gaizki. Big red bus. And 3, 4, 5, 6. Everybody Head, shoulders, ni santos. Frere charre, donde vous, sacale Matia, dinlando, cosa materiale. Eta konturatzerako iristen da egun madarikatua, azterketaren eguna! Euskaldunak azterketa asko egin ditu bere bizitzan, baina azterketa batera joateko moduak eta moduak daude. Ikustitzagun, Maialen txurraut estiloa, jartzen dizutela, urbizietan ere seguru moldatzen zara. 2. Xabier Silveira estiloa, den airean, ez zara etxera sartu joan den hilabetean, baina badakizu balio duzula eta ustekabean sorpresa eman zenezake. 3. Naroa Agirre estiloa, txuletagintzan ez duzu parekorik eta aurreko azterketa langa 4,56 gainditzea duzu helburu. Eta 4. Gorka Maneiro estiloa. Ez txuletarik egin, ez ikasteko ganorarik apenas. Maneiro hauteskundeen biharamunean bezala zaude, esperantzarik gabe. Zuek nola moldatzen zineten azterketetan? Aurrenengo azterketak ziren, hola xamintxikik, ingleseko azterketa endun da nahi zitzaiten aztu. Irakaslea bronka botatzen ari zitzaiten bitarten, goatzen netzako baina aurrenengo bronka zan, da jata mareatu eta ziplo eroin itzela. Eta hoi bahar gezgeo etxea etorritakon, ama ikontatzen hasi eta ama 0 ater eta hasi gozan, herritan, da herritan nahi zitzaitela berrizen mareatu nintzen. Azterketetan kakada izula beti. Jode, nigo atzote oso txartu ez, oso txartu pasetan da, errez esaten da ikasle txarra da, baina, hostia, ikasle txarra zaren, txartu pasetan da, Euskal Herriko eskoletan txuleta gehiago dago, Olaizolatarren sagardotegian baino. Eta zuk, erabiltzen altzen nuen legez kanpoko teknikarik? Denetarik. Eskolako zeratan, eskumuturra utzi nun, eroitzeakon,
Eta aprobetxatu nuen eskaiola naukala, hor formulak eta hor zehatzeko. Eta kamuflauta nauzken bai formulak, nola, hoxe, eukitzen dituen grupon eta insignik eta ez dakitze eta gauzak eta jarrita eta pum, eta biba zapata eta horako gauzak garai hortan modan zedenak, formulak eta jarrita eta beira eta indarra, berdin, hau eta bai. Azterketa bat zegoen bakoitzean norbaitek deitzen zuen, abiso de bomba egiten zuten, gaixoak genekigun dena gezurra zala, eta ateratzen ginen, ez? Orduan, abiso de bombatik, korrika patiora, ez? Eta gero ja, ez zinean bueltatzen, eta kaldu egiten zinean bidean, eta horlako gauza egin ditu. Azterketekin pasatzen da Espainiako hauteskundeekin pasatzen dena. Azken finean, emaitza aurrikusi litekeela. Alegia, suspentsoa. Lehenengo baina bupen, guratzen euban suspendidu zen 10 irailerako. Eta gimnasia bera suspendidu ginen ban. Alperra netxetako. Gero, gogoratzen septimbrien, maiz neuak garri suspendidu ginen ban, klaro. Da, faritzen labaxetara esan bine egin da Javi gure maixuen da, zazten, zen bidu da. Korritzen gori, guazen ba. Eta perretxikotako ginen. Txampiñoi bilen bizoko, hain txampiñoi bilen, bueno, hartuko duzen, eskukada batzuk eta aprobo nindun dara gaurra. Ekainean lehenengo aldiz nire bizitzan aprobatu dena, gaina gogoratzen naiz, herrian Soraluze kaletik, egun hortan, horietako batean, aitea kotxez pasa, bozina jonei, nik kaletin jon oinez eta intzin nola. Suspentso bat baino gehiago direnean, malo. Kartillako emaitza kaskarrak urasoi erakusteko momentu hori ez da berehalakoan ahazten. Hori bai zala trauma bat. Hori amildegira dijoan basurdia bezala. Gure kartilla urdina zan, hola tapa urdin batzuk, eta barrukoa berriz nidana gorri-gorrian auken. Kakain da. Baina badaude kalabazak baino gauza okerragoak. Ikusi dugu gaztelerako notek gaizki ulertuak sortzen dituztela euskal bikoteetan. Eta senketakoek? Amorrautan ator, Jose Miguel. Irautzai, nere mutilei, eskolako nere notak behidatzen hastea okurritu zaio. Ta kristona montau dit gazteleran 10 bat neukela. Zati die hain atzeatuko euskaldun asko. Zatik sentitzen die euskaldunago gaztelera ez dakienak, erderaz gaizki hitz egiten duenak. Beira, motza izan behar du pertsonak, ez jakintasuna balore positibotzat ulertzeko. Motza, hoixe da. Hoi alda euskaldunago izatea, Erderaz gaizki hitz egitea? Joder, klaro, bea bai. Bea euskaldun abertzale jatorta fina da. Gazteleran 6 bat zeuken. Beak esango zon bezala, lo justo para no suspender, un puntito más para no parecer aprobado regalado, pero más no, porque no soy español, seguro. Anormala izan behar du pertsonak. Ta soinketan 10 bat, hoi bai, ze euskaldunek kiroletan onak izan behar due. Ta denbora libre ez egiten duen, eskalada, beti, klaro. Anei eskalada ez zait gustatzen. Eskalada itxez bazu ez zea euskalduna, ezta? Joder. Ni euskalduna naiz seguro, Jose Miguel. Ikasle txarrari, Iñaki Urdangarini bezala, aukera bakarra gelditzen zaio. Sinadurak falsifikatzen hastea. Eta zuk? Faltsutu altzen nuen inoiz gurasoen firmari? Bai. Pirak, justifikanteak, pirak egiten zen itunean, notak, bai, nintzen profesional bat. Imposible da, honen firmizizu, haitien firmizizu falsifika, imposible da. Horreko oso berezizeko firmia, nik bake ba, imposible esan. Hala ere, penak ahazteko ez dago ikasturte amaierako festa bat bezalakorik. Ze egiten zenuten ikasturte amaierako jaialdietan? Dantzak beti egoten zan, edo hemendikat, edo sortan bele. Hoi, guatzen ez, 1, 2, 3 ite genungo. Orain da, ta. Bai. Beti ziren, oiek bi. Eta bikoteka jarri, eta gero publikoa, eta sarik, eta guatzen naiz, galderak, eta por 25 pesetas. Erderaz gaina. Independentz, dantza egin gurekin, horrekin ere bai. Orain da, danak, esker repertorio guztia genekien. Super hona zen. Ez. Playback gogoan garri batzuk eindakoa naiz. Alexi Kristina izeneko bikote batena ingendunik eta beste neska batek, Lokomia. Hemen ikasturte amaierako jaialdirik ez dago antzerkirik gabe. Gogoan aldaukazu Shakespeare bera ere unkituko lukeen antzezpenen bat? Bai, argi dakat, Miguel Ángel Porreroa. Osea, zan hola. Madrileko lagun bat, Gile,
Arek, berain eskolan edo inbertzuen, jaiotzan representazio bat, el Belén, ez? I Maria, I Jose, I Dilla, I Astua, eta niz, eta... Venga, zelofanakin bildu eta tu el río. Orduan Euskal Telebistan ematezan Dotakon txapel bat honeaino sartu da darpeia pintauta Dotakonen egiten Dota, duida Dotakon. Beste mezu bat, ez aldiguzu saioa lasai amaitzen utziko Katixa? A ber, baina hemen jendea nun bizi da. Brinkolan, Eski batzutan harritu egiten naiz entzuten ditudan gauza batzuekin. Eski ze ikasle onak diren euskaldunak, selektibitatean sekulako nota ateratzen dute bataz beste eta bla. A ber, ederki konfonituta zaudete. Euskalduna nota onak ateratzen baditu, euskalduna txuletagile oso ona delako da. 6 teknika hauek menperatzen ditu goitik bera. Bat, klasikoa, beti-betikoa, txuleta eskuan edukitze. 2, udatiarrarena. Hau da, izterretan paragrafoa handi bat idaztea. Hori bai, neguan ere galtzamotxetan joan behar dezu azterketetara. Zuk ikusi. 3, liburuarena, mailazpian liburua irikita edukitzea. 4, boligrafoarena, letra txiki-txikiz imprimitutako horritxo bat boligrafoan kiribiltzea. Teknika hau ez dago gaizki, baina sekulako bista eduki behar dezu. 5, aldaketarena, azterketa mota batzuetan bakarri balio du. Adibidez, historia. Dena idatzita eraman eta irakasleak ikusten ez duenean, kanbiazoa egin. Eta 6, kalkulagailuarena. Kalkulagailuaren atzean zelo formula guztiak itxatxita jartze. Teknika hau irakasleek asko ezagutzen dute eta ez da oso gomendagarria harrapatu izan nahi ez baduzu. Horixe, asko dakizuela uste duzu, baina supertxopek umoreaz baino gutxiago dakizue. Zuek segi elkarri ipurdia zupatzen. Hori egiten duzu ondoen eta Beno, argi geratu da Euskaldunok nolakoa garen eskolan, ezta? Garai hark zein oroitzapen onak utzi dituen gugan. Erabezaroan, Eskolan hasten gara lagunak egiten, jolasten, gure etorkizuna jorratzen. Etorkizuna jorratzen, ala iragana borratzen. Haze dramak dauzkazun, txikito! Txula, makarra, fuera de Navarra! Nintzan, hola, bazakitez, martziana bat. Beno, baina eskerrak hor dauden euskal irakasleak gure bidea errazteko. Oraindik ere entzun ditzaket beraien... Beraien esaldi tipikoak. Itxiatea kanpotik. Ales, kanpora. Kanpora, al pasillo. Euskal irakasleok, diskoak astun bat dirudizue. Nahikoa da! Baina ze ederrak izaten ziren eskolaz kanpo egindako irterak? Urtero toki berera eramaten gintuzten. Baina ze ondo pasatzen genuen? Bai, guk bai! Baina autobus gidariari galdetu behar. Sardina bat! Autobusa, kakarrusa. Gu ere tarteka diskoak astun bat ginen. Akastuna ez dakit, baina ikasle garaian desproportzionatu xamarrak bai. Gorputzeko aldaketek konplexu eta trauma batzuk sortzen dizkigute. Batzuk esan duzu? Moflete ederrakin. Eta gaur egun ondinoan morru emoten nostalgentiko lanik ez tenien, ze umetatik dekote trauma hori eta beti esatetzi danari ez zeioni umieri, hombre. Beno, baina badira naturalago hartzen dutenak ere. Aldatzen hasi zanean, uneskan artean biltzen ginela, eserita aluak erakusten, eta gure artean, bai. Euskaldunak baditu ikasgai kutxunak eta ez hain kutxunak. Castellanoa. Dudik ez. Baina hori bai, ingelesarekin galtzen dugu lotxak. Fuck you, babe. Fuck you right now. Hori bai, azterketa garaian ez dago gustuko ikasgairik, eta lana egin behar. Edo txuletagintzako master azkar bat bestela. Eta horrek ere ezpadu balio, muturreko neurriak. Azterketa bat zegoen bakoitzean norbaitek deitzen zuen, abiso de bomba egiten zuten, gaixoak bagenek egun dena gezurra zala, eta ateratzen ginen, ez? Ados, ez gara perfektuak. Baditugu gure akatsak. Baina ze, Kristo, nork egingo du barre gure akatsez, guk baino hobeto. Hauek denak euskaldunak dira. Eta zu?